etorri Fantikorena etxera. Elur Ulibarrena ertzen nauzue, Jose Ulibarrenaren alaba. Berak, Iruñeko Erresumako Museo Etnografikoa sortu zuen hemen 1986an. Artetan gaude, Iruñetik kilometro gutxira dagoen herrian. Arteta, Oioko bailaran dago, Txargain mendiaren oinean, eta Udarbe ibaiak bustitzen du. Herria ezaguna da, Iruñeak 100 urte pasa baitaramatza bertatik oso hurbil dagoen iturburutik edaten. Fantikorena etxeak 400 urte inguru ditu, eta bere garaiko etxe gehienak bezala, inguruko materialez eraikita dago, batez ere, harriz eta egurrez. Etxea, duela 30 urte museo bihurtu zen, baina jakin nahi alduzue nola pasatu zen baserri izatetik museo izatera? Denboran zeharreko bidaia honetan nirekin geratzeko gonbita luzatzen dizuet. Etxe honetako bazterrak deskubrituko ditugu, eta baita bere arrastoa utzi duten lagunen istorioak ere. Dokumentazioaren arabera, etxe hau Joantiko izeneko gizon batek eraiki zuen 1641ean, eta hortik datorkio izena. Aritz egurrezko 8 zutaberen gainean eutxita egotearen berezitasuna dauka. Horiek etxearen barruko ezurdura osatzen dutelarik. Eta kanpoko harrizko hormekin batera, 200 metro karratu hartzen duen baserria osatzen dute. Honela eratuta dago. Ia gardena den beheko solairuan ukuilua zegoen, zeinak duela 50 urtera arte animaliak hartzen zituen. Lehen solairua etxe bizitzari dagokio. Sukaldeak iparraldeari begiratzen dio eta logelek berriz hegoalderantz so egiten dute. Bigarren solairuan bihitegia eta lastategia topatzen ditugu. Elikagaien eta gehien bat lastoaren biltegiratze eremua da, zeinak isolatzaile funtzioa betetzen duen, barruko beroari eutsi eta teilatuaren bitartez sar daitekeen hotza saihesten duelarik. Laburbilduz, baserria familiaren bizitoki eta lantoki gunea da. Gure kultura, gure historia eta gure arbasoen bizimodua ulertzeko ezinbesteko elementua delarik. Lekua benetakoa da, herri, ke eta kanforu saia baitauka. Eta hori da, Jose Ulibarrenak etxe honetan Nafarroako lehen museo etnografikoa sortu nahi izateko arrazoietako bat. Izan ere, objektuak modu egokian erakutsi ahal izateko, dagokien testuinguruan kokatuta behar direla uste baitzuen. Espazioa planteatzeko orduan, ofizioak hartu zituen oinarri. Beheko solairuan, besteak beste, artzaintza eta transumantzia, nekazaritza eta abeltzaintza, eiza eta arrantza, argintza eta eraikuntza,
forja eta zurgintza bezalako antzinako lanbideei lotutako tresnak ikus ditzakegu. Lehen solairuan, emakumeek etxeko lanekin lotutako lanbide anitzetan erabiltzen zituzten tresnak ditugu. Eta bigarren solairuan, iraultza industrialaren ondoren sortzen joan ziren lanbide berrien lanabesak daude. Familiak sukaldean egiten zuen bizitza batez ere. Ura baitzen, etxean zegoen leku bero bakarra. Emakumeek sua piztuta izaten zuten une oro, eta horregatik janaria prestatzen zen lekua izateaz gain, ehuntzeko eta lekalea garbitzeko txokoa zen. Eta astebeteak eta gaztak keztatzen ziren bitartean, elkarrizketa garrantzitsuak izan eta familiakoen istorioak gogoratzen ziren lekua ere bazen.
labea ere bazegoen, non etxeko emakumeak ez ezik, auzokide askok aurretik oratutako ogia, pastak edo pastelak ekartzen zituzten erretzera. Zutegiaren berotik ahalik eta urrunen, etxeko iparorman sartuta, hozkailu funtzioak egiten zituen armairu bat zegoen, zeina kanpotik hotza sartu eta elikagai galkorra kontserbatu ahal izateko pentsatuta baitzegoen. Lehen solairuko hegoaldean, baserri baten altzariez hornitutako gelak ditugu eskura. Berauetan, logelaz logela, arropa ehundu eta sortzeko tresnak daude ikusgai. Udarako lioa eta negurako artilea. Gainera, norberaren higienerako gune bat dugu. Kontuan izan behar dugu, duela 100 urte inguru arte, ez egoela ez ur korronterik, ez eta argi elektrikorik ere. Egia esan da, egun, baliabide horiek gabe bizitza nolakoa izan zitekeen irudikatzea oso zaila suertatzen zaigu. Ulibarrenak Fantikorena etxearen jatorrizko elementu horiek baloratzen jakin izan zuen. Zegokiena garrantzia eman eta mespretsuz aldean odeituak ziren gizon emakumeei aitortza egin nahi izan zien, aurrera egin ahal izateko hain gogor lan egin zuten haiei guztiei alegia. Ez da iraganaren nostalgia, zapaldutakoa duintzea baizik. Etxe honek milaka objektu ditu, eta horietako bakoitzaren atzean istorio asko dago kontatzeko, baina nik neuk bat kontatu nahiko nizueke, oso berezia baita. Duela 100 urte inguru, etxe honen jabea izan zenak, etxea bera jokatu eta galdu egin zuen. Ondorioz, utzi egin behar izan zuen eta 3 familien esku geratu eta euren artean banatu zuten. 3 familia horiek 40 urte inguru bizi izan ziren hormauen artean. Horregatik, jatorrizko etxe bizitzaz gain, beste biak mantendu genituen. Horietako bat bigarren solairuan dago, eta lastategi atzenaren zati bat hartzen du. Sukalde ekonomikoa, labea eta komuna ditu. Luxu handia garai hartan.
Aletegia izan zen tokian, gaur egun, historiako lanbide berrienei eskainitako espazioak ditugu. Zientziakin lotutako objektu asko, hala nola, medikuntzarekin, farmaziarekin, albaitaritzarekin edo erizaintzarekin lotutakoak ikus ditzakegu. 19. mende amaierako eta 20. mende hasierako aparatu importanteak izan ziren, eta gaur egun asko erosoago bizitzeko aukera ematen digutenak. Gainera, aisiarekin nolabaiteko zerikusia duten lanbideetarako beste gune bat ere badugu, esaterako jokoak, musika, inprenta, fotografia edo zinema biltzen dituen gunea hain zuzen ere. Lastategia zegoen tokian jostailuen txokoa dago, 20. mende hasieran sortutako industria, eta handien zein txikien emozioak pizten ditu. Hirurogeita hamarreko hamarkadan, etxea 10 bat urtez abandonatuta egon ondoren, Jose Ulibarrenak erostea erabaki zuen. Konpontzen hasi zen eta bere tailerra hemen jarri zuen. 15 bat urte beranduago, bertara etorri zen bizitzera, eta gaur egun gozatzen ari garen proiektu museografikoari ekin zion. Ikus dezakezuenez, etxe honetan zenbait familietako lagun asko bizi izan diren arren, bere jatorrizko elementuan hitz mantentzen ditugu. Horrek, gure historiako geruza horiek guztiak espazio bakar batean ikustea ahalbidetzen digu, aztarnategi arkeologikoa bailitzan. Etxearen historia eta Fantikorenan bizirauten duten bizi estratuak izan ziren zalantzari gabe, gure aitak bere etxe bizitza eta museoa bertan kokatzeko pisuzko arrazoiak. Jose Ulibarrena 1924an jaio zen Peraltan. 1936an 12 urte zituelarik bere aita fusilatu zuten, eta bere amarekin eta arrebekin batera herritik ihes egin behar izan zuen. Iruñean gaztetatik nabarmendu zen eskultore eta artisau gisa. Nabarreria kaleko Mentxon tailerrean lanean ari zenean eta arte eta lanbide eskolan ikasten zuen bitartean. Urte batzuk geroago, Nafarroako diputazioak beka bat eman zion Parisen arte ederrak ikasteko, non Marcel Gimonderen eskutik bereziki eskulturarekiko interesa erakutsi zuen. Parisetik Venezuelara joan eta lan eskultorikoak egiteaz gain marrazkilari moduan ikasketa antropologikoen espedizioetan erroldatu zen. Hartara, Orinokoko deltan eta Amazonas oianean bizi diren zenbait triburen bizimoduak ezagutzeko aukera izango du. Bertan piztu zitzaion etnografiaren eta tokiko bizimoduen inguruko interesa, eta han, erbestean, bere herriaren, bere ohituren eta bere historiaren inguruko gogoeta egingo du. Nafarrora itzulitakoan, Jose Miel de Barandiaranekin batera, bere historiaren aztarnak eta arbasoen memoria bilatu nahian, leku eta baserri ugari aztertu zituen Ulibarrenak. Bilaketak bat egin zuen landa mundutik hiri mundura gertatzen ari zen exodoarekin. Eta zaharkituta geratzen ari ziren eta modernotasun olatuek alde batera uzten zituzten tresna guztiekin, bilduma etnografiko bat hasteko aukera ikusi zuen. Euskal Herrian zehar egindako ibilbide horretan, lurraldearen idiosinkrasiaren xehetasunetan arakatu zuen.
Inurritxo baten antzera, ondare material eta inmateriala bildu zuen museoetxe honetan, eta munduari eskaini zizkion ikus eta ezaguzitzan. Horren guztiaren emaitza, elkarri eragiten dioten objektuen unibertsoa da, instalazio artistiko erraldoi hau eratuz. Artista batek egindako museoa da honako hau, zeinak bere bilduma mundu guztiaren eskura jartzen duen. Bilduma zabal bezain berezia da, herriaren jakintzen handitasuna, bere ekosistemarekiko errespetua eta bere nortasunaren iraupena ahalbidetu duten balore sozial eta estruktural balioan jartzen dituena. Lan artistikoa eta museoetxea elkarren osagarri dira, txanpon beraren aurpegia eta gurutzea alegia. Eskulturek pertsonak irudikatzen dituzte eta bilduma osatzen duten objektuen atzean dauden istorioetan inspiratzen dira. Objektuak bertan ditugu, baina horiek diseinatu, erabili edo kontserbatu zituztenak jada ez daude gure artean. Ulibarrenak artea erabiltzen du batez ere eskultura, pertsona horiek orainaldira ekartzeko, bizia emateko eta uren objektu eta istorioekin berriro fusionatzeko. Gure bildumaren objektu gehienak erabilera komunekoak dira, zizelkatzen dituen pertsona gehienak anonimoak diren bezalaxe. Pertsona gutxietzi horiek guztiak dira historia liburuetan agertzen ez direnak. Horiei guztiei Ulibarrenak forma eman zien. Herri batek ahaztu dituen arbasoa komentzeko bidea sortu zuelarik. Museo ez du museologo batek diseinatu, artista batek baizik. Niretzat, hain zuzen, hori da berezia egiten duena. Gure aitaren begirada pertsonalaren eta apartekoaren balioa du alegia. Gaur egun, museoek euren bildumen piezen kopuru txiki bat besterik ez dute erakusten. Puska handi bat biltegietara oparitzen baita. Gure museoaren kasuan alderantziz gertatzen da. Espazioa objektuan hitzez beteta dago, eta naiz eta desordenatuta eta kaotikoa dirudien, bere ordena badu. Hain zuzen ere, bere sortzaileak hasieratik eman zion ordena mantentzen du. Ofizioak eta gremioak dira museoko ibilbidean lagun ditugunak. Horrek herri gisa dugun jardunarekin zerikusi handia dauka, eta baita gure izaera eta bizitza ulertzeko moduarekin ere. Hori guztia, kultura material eta inmaterialarekin, gure hizkuntzarekin, gure gizarte antolamenduarekin, gure baliabide naturalekin eta bar uztartzen da. Eta unibertso hori da, Ulibarrenak museoan erakusten diguna. Sartu bezain laster, txiki sentiarazten zaitu, jakin-mina pizten dizu, zentzumenak aktibatzen dizkizu eta memoriarekin konektatzen zaitu. Tresna eta lanabes mutuen paradisua da, zeintzuk gertu dagoen iragan batera hurbiltzen gaituzten. Historia liburuetan islatzen ez den iragana, oso gutxi baloratutako jakintzaz eta adimenez beteriko iragana. Eta korrika egitearen ondorioz lanpetuegi bizi dugun bizitza moderno honetan, edo gure aitak esango lukeen bezala bizitza modernikola honetan, apenas detektagarria zaigun iragana. Estetikarantz eta artistikoa eta artisau artean ezberdintasunik erakusten ez duten trazuetarantz, bideratutako begirada zorrotz horrek erakutsi zion gure aitari bere bildumako objektuak aukeratzen. Bere artea eguneroko erabilera duten objektuetan adieraztearren,
Bere formarik oinarrizkoenean, gizakiaren bulkada geldiezinaren aurrean baldintzarik gabeko maitasuna da. Ulibarrenak museoa sortzerakoan balioan jarri zuena. Geldiezina eta beharrezkoa den begirada, non denak hutsetik sortu nahi duela dirudien mundu batentzat, non Josek denbora geldiarazi zuen iragana aztertu eta hausnartzeko. Batek daki, behar bada, bertara itzultzera bideratuta gaude. Hauxe izan da museoaren bizita. Etxe honen hainbat sekretu zuekin partekatzeak asko poztu nau. Eta zuen jakimina piztu izana espero dut. Zuen bizitaren zain geratzen naiz eta horrela esperientzia zuzenean gozatu ahal izango duzue.